Hezkuntza Arrasaten. Punta-puntako hezkuntza eta formazioa Arrasateko izaeraren bereizkarriak dira. Hezkuntza inbertsioa da, eta horregatik egon da betidanik lotuta herriaren aurrerapenarekin. Arrasaten, hezkuntza ekimen eta esperientzia aitzindariak izan dira historian zehar. Arrasateko Biteri eskolak zabaldu ziren 1902. Urtean, Pedro Biteri Arana arrasatear filantropoak dirua eman zuen horretarako. Eskola hura sekulako berrikuntza izan zen Arrasaten. Izan ere, garaiko baliabide onenekin hornitu zen, eta bisexuetarako zabalik zegoen. Eskola haietan, profil teknikodun zein zuzendaritza mailan ibili ziren pertsona ugarik ikasi zuen, Arrasateko Union Zerrajeraren mintegi bihurtu zirenak. Eskolako maisu maistrek, gainera, arrasto handia utzi zuten Arrasaten. Batez ere, Felix Arano eta haren emaztea Teresa García. Eskuela de Aprendices da Arrasateko hezkuntza biziberritu zuen beste ekimen bat. Union Zerrajeraren babesarekin 1929. Urriaren 5. inauguratu zuten. Eskola hura enpresarentzat benetako oinarri teknikoa izan zen, bai eta geroago etorriko ziren esperientzien hazia ere. Lehen mailako formazio teknikoa eskaintzen zuen, baina langileen senide ziren mutilentzat bakarrik. Ondoren, etorri zen esperientzia, herriaren etorkizunaren giltza bilakatu zen. Arrasateko Eskola Politeknikoa zari gara. Haren bultzatzailea, On Jose Maria Arizmendiarreta apaiza izan zen, parrokiako apaiz lagunkidea eta geroago sortuko zen Arrasateko kooperatibismoaren sortzailea. Esperientzia berria 1943 jarri zuten martxan, eta handik sortu ziren hainbat eta hainbat enpresa esperientzia gero Mondragon taldearen kooperatibak osatu zituztenak. Ezin dugu aipatu barik utzi, ordena erlijiosoek hainbat hamarkadatan hezkuntzan egindako lana. Euren eskoletan, Arrasate Arraskok ikasi zuen. San Viator, Mertzedaria eta Asuntzion eskolez ari gara. Bestalde batetik, azpimarratzekoa da Estatu Espainoleko lehenengo lan haurtzaindegia Arrasaten gauzatu zela. Auzolagun kooperatibaren ekimen berritzailea izan zen. Horren ostean, indar handiko herri ekimen bat sortu zen, San Francisco Xavier ikastola. Hura euskaraz ikasteko gakoa izan zen. Errepublika garaian, Arrasaten zegoen ikastola gerra zibilarekin batera bukatu zen, baina 1967. Urtean, aitzindari haiek ereindako haziak fruitua eman zuen, eta gaur arte dirauen esperientzia berriro ere martxan jarri zen. Jende askoren parte hartze eta ahalegin pertsonal eta ekonomikoari esker, ikastolak aurrera egin zuen frankismo garaian. Esperientziak gaur egun bizirik dirau Arizmendi ikastola izenarekin, Euskal Autonomia Erkidegoko ikastola handiena izanik, hezkuntza kooperatiboen elkartzetik sortua. Euskal Eskola Publikoak ere presentzia nabaria du Arrasaten. Eskaintza zabala du, eta herrian erabat txertaturik dago. Gaur egun, 0 eta 18 urte bitartekoentzat garatzen du bere hezkuntza proiektua. 100 ikasle ditu herrian dauzkan egoitzetan. Badira urte batzuk Mondragon Unibertsitatea sortu zela. Herriarentzat ekimen estrategikoa bilakatu dena. Eskola Profesional Politeknikotik sortua, unibertsitatearen presentziak izen handia eman dio herriari. Arrasateren dimentsioko herri gutxi izango da unibertsitate propioa duena. Euskal Herriko hezkuntzaren geografian erreferentzia leku bihurtu da, baita Euskal Herritik kanpo ere. Hezkuntza munduan ezin aipatu gabe utzi Arrasate musikal. 40 urteko historian, milaka arrasatearen topagune eta erreferentzia musikala dena. Esan daiteke, musikaren jakintza errotuta dagoela herriko familia bakoitzean. Azken batean, Arrasate kondo baino hobeto ulertu du hezkuntza eta formazioa elementu estrategikoak direla herri moduan garatzeko. Gainera, berdintasunean, errespetuan eta hezkidetzan oinarritutako ereduak bultzatzen ditu udalak.